Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 4:57 minutu igaro diren honetan, Realak eta Valladolidek anoetan jokatu duten eSports Ligako 29. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Realak irabazi egin dio Valladolidi 2-1 emaitzarekin eta honemestez aspaldiko partez 3 puntuak eskuratu dituzte ligan txuri urdinek. Gogoratuko dugu, partida honen aurretik, selekzioen geldialdia izan zela, baina aurreko asteko jardunaldian, batetik Realak 2 berdindu zuela Raioren aurka Baiekasen, eta Valladolidek berriz Zorrian 1-1 galdu zuen Zeltaren aurka honen bestez, bi taldeak oso dinamika negatiboan iritsi dira, Valladolid esango dugu Reala baino askoz ere egoera kritikoagoan iritsi dela gaurko norgehiagoka honetara, eta horiek horrela, bi entrenatzaileek, Imanol Alguazilek eta Álvaro Rubiok, honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Realak 4-3-3ko ohiko sistema ezarri du zelaian, Alex Remiro izan da atepean, lauko lerroan eskuin hegaletik Amari Traore, ezker hegaletik Javi López, ez zai gustatu, Kanariarraren gaurko norgehiagoka, Zubeldia eta Elustondo atzealdearen erdialdean, euskarri moduan izan da Martin Zubimendi, volante moduan laguntzaile zelai erdian Olasagasti eta Pablo Marin zituela, eta goian eskuin aldetik Takekubo izan da, ezker aldetik Sergio Gómez eta goian Mikel Oyarzabal. Valladolid berriz 4-3-1ko sistema ezarri du, Rafus izan da tepean, lauko lerroan eskuin aldetik Luis Pérez, ezker aldetik Aznu, Torres eta Javi Sánchez atzealdearen erdialdean, Mario Martinek eta Juricek osatu dute euskarri bikoitza, Amala izan da erdipuntan eta goian eskuin aldetik Iban Sánchez, ezker aldetik Raúl Moro eta goian Latasa izan dira. Beno, partida hasiera nahiko berdindua izan da, esango nuke Valladolidek vertikaltasun gehixeago erakutsi duela, hor pare bat aldiz iritsi baitira Puzelarrak batez ere euren atzealdeko hegaletako jokalariek erakutsitako sakontasun horrengatik, bai Luis Pérezek eta bai Aznuk, baina berehala hartu du Realak norgehiagokaren aginte makila eta txuri urdinak jaun eta jabe izan dira, ia da, kosta egin zaiela, hor gaurkoan gainera beste gauza batzuk ere probatu ditu Imanolek, esate baterako baloi asko zabaltzen zituzten norabide aldaketa eginez alde batetik bestera, bai Sergio Gómezen bila, bai Takekuboren bila, baina oraindik ere ikusten da Realak asko gehiegi dagoela Reala Takekuboren baitan, eta hori ez da albiste ona, izan ere jokalari bat oso ona izan dezakezu, baina ezin du taldearen joko guztiak beregan, edo ezin da talde guztiaren jokoa bere baitan egon, eta gaurkoan Realari hainbatean hori gertatu zaio beste behin ere, selekzioen geldialdiaren ostean gainera zalantza asko bat zeuden, gaurko norgehiagoka honetarako eta abar, ez dugu esan, baina epailea Adrián Cordero Vega izan da, egia esan lan handirik, edo aparteko lanik ez du izan, baina behar bada Realaren penalti bat janduela esan daiteke, kontu balio gabe utzi du eta ez du emaitzan eraginik izan, baina gero txartel horiekin eta abar esango nuke ez dela oso zorrotz ibili, eta orokorrean epailearen baleko partida esango dugu. Eta 23. minutuan eman du lehen kolpea Realak, Pablo Marinek baloia hartu du, alboko marra bilatu, ezkerrez erdiraketa egin, eta Mikel Oyarzabalek esango nuke lehenengo aldiz aurrelari peto batek egon behar duen lekuan kokatuta egonik, gola egin du, egia esan etzen bat ere goltzaile, izan ere errematatu duenean lurrean egin du bote bat, eta Rafusek ez du harrapatzerik izan, eta bigarren botean sareetara bidali du, oso gol garrantzitsua zen Realarentzat, gehiago izaten ari zen Valladolid baino, baina aukera garbi edo nabarmenik sortu gabe, gainera sakontasun gutxirekin, batez ere aurrealdearen erdikaldeari dagokionez, eta Pablo Marinek Mikel Oyarzabal behin libre bilatu, eta eibartarrak esan bezala ez du arkatu. Lehen zatian Realak dominatzen jarraitu du, egia da ez duela bigarren gol bat sartzeko aukera garbirik izan, baina hor zelai erdian jaun eta jabe ziren, bai Marin eta bai Olasagasti. Pablo Marinen partida gaurkoan gustatu zait, Imanol
hasieratik jartzen hasi zenean Pablo Marin ez genuen ikusten behar bada oso fin taldeari plus bat emateko modua, baina gaurkoan bai ikusten dugulako baloiarekin ez ezik, baloia galtzen duenean ere galera osteko presio hori oso ongi egiten duela Pablo Marinek, erabat jokalariaren gainera joaten da Errioxarra eta hori Realarentzat ezinbestekoa da. Sergio Gomezek ere gaurkoan bere lana ongi burutu du, gero bigarren zatien gainera sari eta guzti, baina lehen zatia horrelaxe amaitu da, Reala jaun eta jabe zen, egia esan Valladolidek ez du asko proposatu, esan dugu bezala hasieran vertikalago hasi dira eta pare bat susto ere eraman ditu Realak, baina aparteko garrantziari gabekoak. Eta berehala partidaren aginte makila hartzen hasi direnean txuri urdinak berehala etorri da, 23. minutuan gol hori. Atseden aldiaren ostean Realak berdin jarraitu du, hau da erasokor, presioan ere ongi, fin, eta Valladolidek berriz Raúl Morok sortu du arrisku gehien, ezkerralde horretatik behar bada, baina gainontzean Realak ongi kontrolatuta eduki du, gaurkoan gainera atzealdeko jokalarien partida ere bai Aritz Elustondorena eta bai Igor Zubeldiarena azpimarragarria dira, zer esanik ez Amari Traorerena, lotailu gurutzatuaren lesio larri eta luze horren ostean berriz ere Anoetako berdegunean izan da maliarra eta azen olako maila eman duen erasoan ez ezik atzealdean ere Raúl Morok izan dituen aukera guztietan moztu egin ditu baloiak, Aritz Elustondo handi baten eta Take Kuboren sakrifizio defensibo handi baten laguntzaz baita ere, eta benetan Amari Traorek osatu duen partida ikusgarria sekulakoa izan da Anoetako estadioan. 62. minutuan mugitu du lehen aldiz aulkia Valladolidek, Amala eta Juric kendu ditu. Egia esan ez batak eta ez besteak ez dute Valladoliden jokoan pisurik izan, Valladolidek batez ere hegaletatik jokatu du, atzetik gutxi eta horrek Juric'i asko murriztu dio, gainera Juric ez da erasora inbeste joaten den jokalari bat, baizik eta askoz ere atzerago geratzen dena. Amalak ere hor izan ditu, pare bat ukitu edo, pare bat zertzela da, baina orokorrean ere desagertuta, eta euren ordez Grealish eta Sila atera dira, Mamadu Sila hor puntan ipini du Rubiok, honen bestez Latasarekin batera, baina egia da egalerantz ere bota duela esan daitekela, eta Iban Sánchez apur bat erdirago jarri, Juricen aldaketari dagokionez, hor ez da inolako mugimendurik izan, eta Valladolidek, bi aldaketa hauekin apur bat, batetik Grealishekin oreka gehiago eman eizion zelai erdiari, eta frogatu zelai erditikan Valladoliden jokoa geixiago pasazitekeen, eta Silarekin noski abiaduraren bitartez Realeko atzealdea aztoratu, apur bat burua usteak sortu eta ea hortik min egin zezakeen. Realak ere lehen aldaketa 77. minutuan egin du, Marin kendu eta Susic sartu du, Marinek esan dugu partida ona egin du, galera osteko presioan sakrifizio handia egiten duen jokalaria da, horrez gain gaurkoan altuera handiagoan ikusi du jokatzen, areatik askoz ere hurbilago, erdi puntan esango dugu ezarri duela Imanolek eta hor erosoago ikusi dugu, purba jokoa banatzen, kalitate handiko jokalaria da, eta hori demostratzen, eta Susic atera denean, beste mota bateko jokalaria da Susic, ez da areara normalean iristen dena bai, baina gaurkoan Imanolek beste gauza baterako nahi izan du, hau da, baloia ateratzeko Zubimendiri beste laguntzaile bat jartzearren, eta hori oso ongi bete du Luka Susicek, oso ongi jaisten zen atzeko postu horietara, eta Kroaziarra gainera Realari bigarren zatian zentzu handia eman dio, eta hain zuzen ere Luka Susic atera denunean, Sergio Gomezek ezker aldetik ipini du, eskuin aldetik kasu honetan ipini du falta, erdirak eta zuen xede, baina hainbeste jokalari pilatu dira eta baloia pixkanaka isten joan da, eta Rasoak ez du ezertxo ere egiterik izan, Rafusek, eta benetan Realarentzat hau gol oso garrantzitsua, baldekada ur hotz Valladolidentzat,
oso kolpe gogorra izan da hau, ez minutu honenetan zeudelako Puzelakoak, baizik eta jada beste bigarren erdiko atzelariak ere txartela ikusi du, Javi Sánchezek ere ikusi duelako, gero David Torresek, eta gainera bigarren gola iritsi zaie. Bazirudien ja Realak partida itxita zuela, eta 73. minutuan aldaketa bikoitza egin du, kasu honetan Traore eta Oyarzabal kendu ditu. Batetik Mikel Oyarzabalen inguruan esan behar dugu eta aurrekoetan ere esan dugu, nola pixkanaka taldearen lanean gehiago parte hartzen ari zenez, orain artean gehiago ikusi dugu erdiko aurrelari bezala postu horretan ezinean askotan, norgehiagoka askotan, eta gero presioan eta bai lan handia eginez, baina apur bat ezartzen zitzaion postu horretan protagonismo handirik gabe, eta orain ikusten dugu nola egalera botatzen den, eskuin egalera hain zuzen ere, eta apur bat taldearen jokoa ere antolatzen saiatzen den bigarren lerrotik iristen diren jokalarien kalitatea baliatuz, eta hori kapitainak beste behin ere oso ongi egin du. Eta Amari Traore, zer esan Amari Traoreren inguruan, erasoan fin ibili da, atzealdean ere Raul Morori pare bat baloi oso arriskutsuak izan zitezkenak oso ongi moztu dizkio, bizi ikusi dugu mozketetan, bizi ikusi dugu erasoan, eta zehaztasun handi xamarrarekin erdiraketetan, naiz eta bere erdirakete gaurkoan ez duten saririk eman, eta Aranburu eta Mari Ezkurrena, atera dira, Jon Mikel Aranburuk beste behin ere partida ona egin du, emaitza defendatuz esango dugu, eta Arkaitz Mari Ezkurrena anoetan debuta izan du, jada anoetako zalegoak ere bere izena oiukatu du, beraz aztuko ez duen debuta zalantzari gabe anoetan gaurkoan Arkaitz Mari Ezkurrenak, eta berak ere hasieratik erakutsi du, Oyarzabalen puntako postu horretan ipini du, hau da bera zen erreferentzia nagusia, eta naiz eta aukera bakarra horrela ez oso garbia baina izan duen, beste baloi bat ere oso ongi lapurtu du eskuin alde horretatik, eta lasterkaldi horretan pena izan da apur bat une batean geratu eta ez duela gehiago jarraitzerik izan, baina presioan baloia galdu ostean berriz ere aurkariaren bila joaten eta bar partida oso ona jokatu du Mari Ezkurrenak, eta 76. minutuan Mario Martin eta Moro kendu ditu. Mario Martinek gaurkoan ere ez du protagonismo handirik izan, ez du Amalaren altuera horretara iristeko betarik izan, askotan Juritxekin batera geratu da zelai erdian, naiz eta gero apur bat askatasun gehiago eman dion Grilitzen sarrera horrekin, eta apur bat aurrerago joan izan den, baina horrere Valladolidek asko ez duen sortu, partida eskasa Mario Martinena, eta Raul Morok Valladoliden arrisku gehien sortu duen jokalaria izan da, Latasarekin batera hor kalitate handiko jokalaria dela badakigu, hainbat talde handik ere aurre ikusi dute bere fitxaketa, momentuz Valladoliden ari da, eta euren ordez Txuki eta Matxis atera dira. Txukiko aukera garbi bat izan du, baina horixe izan da bere aukera bakarra, eta Matxisek, gaurkoan protagonismo handirik gabe, ikusi du egia esan Venezuelarra. Partida aurrera, Reala geroz eta kontrolpe handiagoan zuen, Take Kubo eta Olasagastik kendu ditu. Take Kubo esan dugu Realaren iparrorratza da erasoan, bere gandik pasatzen dira erasoko ia jokaldi guztiak. Niri iruditzen zait behar bada arean sartzen denean izkin egiteko beste mugimendu bat sobran geratzen zaiola, lehenago erdiratu edo jaurti dezakeela, nala ere partida ona burutu du, eta Olasagastik ere presioan hor Mikel Oyarzabalekin ikusi dugu oso ongi itxi du, zalantza asko sortu dizkio Valladolidi, horrez gain jaitsi behar izan duenean ere fin moldatu da, eta Turrientes eta beste debutari bat, Dani Diaz, gaurkoan honek anoetan ez ezik lehen taldearekin ere debuta egin du, eta 18 urterekin besterik ez, gaztea Dani Diaz, eta bi hauek ez dituzte minutu asko izan, Dani Diazek izan ditu pare bat baloi edo, baina orokorrean protagonismo handirik gabe, eta Turrientesek, Realeko zelai erdiari oreka eman dio. Eta 83. minutuan, Iban Sánchez kendu du, eta Arnu jada erasora joan beharra zeukan Valladolidek, zerbait atera nahi bazuen behintzat, eta jada partida amaituta zegoela zirudienean, Darwin Matxisek erdirak eta ipini, Latasak buruz errematatu eta gola egin du, Valladoliden lehen gola izan da, 2-1 emaitza,
oraindik ere minutu asko zeuden jokatzeko, anoetan urduritasuna izan da nagusi, baina azkenerako Realak partida atera du, honen beste zune honetan txuri-urdina 9. postuan dira, Valladolid berriz zuloan da, gaurkoa kolpe gogorra, are gogorragoa 16rekin, 11 edukitzen jarraitzen du salbazioa, eta Realak naiz eta irabazi nik uste partidak lehenago itxi behar dituela, oraindik ere margina badago hobetzeko, eta hurrengo zita aste artean izango da Santiago Bernabéu futbol zelaian Real Madriden aurka kopako finalerdietako itzuliko norgehiagoka, gogoratu behar da Reala, huts eta bateko desabantailarekin joango dela bertara.